Arbizu txistorra oinarri hartuta gure hurrengo errezeta. Gernikako piperrak txistorraz eta onjoz beteta. Gernikakoak esan dut, baina mendatakoa dira, eta hauek Lurdes Elorrietari esker, bere baserriko piperrak, eta ekarri ditu nahi eta espreski tamaina ederrekoak. Gukan Gernikako piperra normalen txikixago izaten da, baina hemen txistorra desente sartu nahi diogunez, haundi hartu du. Eta oso txistor salea basaete, holako piper italiar roitako bat sartu, eta holako zerbait ikusgarria atarako genuke. Lehen bezala ingo gona da, txistorra aurrena, sartaiki pasako dugu, frigitu ingo dugu, eta ni bien bitartean ingo gana da, piperrak ere frigitu ingo ditut. Gero hasiak kendu, eta jungo da txistorra barruan sartuta, onjoa, hemen daukat, iezkoa da, izostutakoa da, aurtengoak oraindik ez ditut lortu, onjoa gordini sartuko dio xerra bat, eta ero, arrautz estatu, eta frigitu ingo ditu pikillo saltza bat inguruan, eta listo. Hemen jateko, ero atzerrian, ero kanpoan. Ze kanpora ere bialtzen duzu, ez? Bai. Arbizu txistorra, ez da bakarrik, guk usten dugu Euskal Herrian da bakarrik jaten dela, baina hemendik kanpora esautzen da. Bai. Euskal Herritik kanpo toki askota, Bueno, Europa mailen asko, eta jola kuriositate bezala, txorizoa, gordini jateko txorizoa jonkona bieltzen du. Ah, bai, Bai, hemendi bi asteta bieldu bidu. Eta asko, pikante, kaiena pixke botatzen dira, eta pikante bieltzen. Eta hori eskatzen dizue beraien nahi dutela, pikantea? Bai, eta han Hongkonen, ez dakit, espainolen kolonia da, bertako badia ikiazta semiatzuk Bartzelonakoak, eta hauntzen baten du bie. Eta hio txisto... Zer daukate, bere dendean bat erolako bat? Produktu ezberdinak bieltzen kibie, urde jazpiko, gazta, eta denak bateatzen kibie, eta dena Hongkona bieltzen kibie. Eta egia esan asko bieltzen du. Da, produktu bat ongi dena funtzionatzen. Eta hio behi Filipineta, hola toki eksotiko kontatzekotan, han bada bodegaz terri semiaz izena, hangoatek izkondu zen, eta han bakile dendat, Makati Zitin, eta ematen duen Nafarroko piperrak, produktu ezberdinek hemenguek. Eta behi, ja urte asko dara matzau antza biltzen, eta Europa mailen, Europa mailen herrialde askota, ez, gertutasuna... Eta hori dan txorixoa ero txistorra da gehiago? Denetati. Hongkon adibidez txorizoa bieltzen du, eta Europa mailen txistorra asko bieltzen da. Iparraldeko Noruega eta holako herrialdeta han behi gustatzen dakit asko pikantia. Eta ontza behi bieltzen du pikantia, eta Holanda, Inglaterra herrialde ezberdin, eta Euskaldun asko dau hemendik kanpoare behi. Eta orduen asko konsuma bat dau. Aukera hori ematen duzu, ez? Pikanteago, ero gutxixeagoakin, ero... Bai, txistorra guai hemen ebei iken du pikantia o gozua, behi egitea da, gozua gehiena saltzen dena, behi pikantia gero jos eta gehiago saltzen dela ere behi. Izue, hemendik mundu guztira produktu internazionala daukazue txistorra eta txorixoa. Eta beste produktu bat, txitxikia, berria, gutako gehienentzako niretzako behintzat ez ezaguna. Eta pixkate azaldu guzu zer dan. Txitxikia txistorra bezein adineko esan zon. Txitxikia esaten diau txistorran masai. Masa, barruko hola ditzen diozue? Bai, bete aurretik, gubintzet txitxikia orduen jendiek asko biltzen du. Pixkete... Hemen, fregitzen du txistorra. Pixkete fregitu eta, aragipiketu bezala jateko. Eta behi daula ikura jo, asko ematen du bie behi hamburguesa ikeko. Zuek saltzen duzuena da, bakarrik masa izango za, masa hori holan, enbasauta, ero... Bai, enbasatzen du, eta... Eta ero horrekin... jendik egin du hamburguesak, txistorran hamburguesak, o txistorran kroketak, bexamelai txistorran masa bota, eta azkenea, zaporia dibei ezberdina da, ez? Freskuen faten da, txistorrak baka erdiondutako produktua da, orduen baka beste zaporetxoat. Eta behi, egia esan atatzen da, ez da, ez da txistorraina, behi, gauza asko, joko asko ematen du, behi... Eta sukaldarientzako eta behin interesantea izan du, Behi, gauza askotan, kroketetan gehiena, ez? Eta behi, hamburguesak, Bartzelona bieltzen du, hamburguesak egiteko Euskal Tabernazia, eta bieltzen diagun masa, eta behi jo, hamburguesa modu bena egiten du, bien. Ikusten duzuek etzaetela izten ezertara, eta irikia zaudetela, eta... Bai, denetatik porratu bia ikeko, ez?
Ondo da, txistorra ondo dago, baina, bueno, ez dala bakarrik. Eta joko ondin ematen du, ez? Ba, hemen ebei rezetak eiteko, ba, mila modu duen bezala, ez? Ba, produktuek jo ebei, ba, modu askotan endikek, ez? Aukera asko dode. Bai, azkenean. Txistorra, dena da, goxua. Txerria, esatena, txerria dena da jatekoa, eta zorionez, goxua, guri bintzat. Bai, hemen oikura ondila dau txerria jateko, ez? Gauza, on askua dauzkate, txerriak eta lehen esan, danetik jan behar da. Neurria da. Hoi da, neurria. Neurrian jan ezkero. Beha, probatu denetik pixket, danetik probatu, hori dala, ez dara itxiberre hau ez du jango. Nik hori beti esatu dena, jende bada hona ez dakit ze dietak egin beti hau bakarrik jaten duena, ze aspergarri izan behar da. Bai, bueno, gu bintzate itxen denetatik jatea akusi dio. Bueno, ni txikiten oso jantzale txarri izan du niz, beha, bueno, beha guai ongi jaten dut. Beha, bueno. Hainbat kilo ingo dituzu, ez? Azte bukaeran horre txistorran festan da horre... Ze jendeari eman behar diezu, Bai, ba, pintxo, plazan saltzen dira txistor pintxoek, eta arbizune iroko izlek ematen du txistorra, eta denia 120 kilo txistorra izeten dira, eta aurrekone kalkulatu ginoen 2000 eta piko pintxo. Saltzen dira goiz betien. Eta denak saltzen dira. Bai, jende asko jaten da, eta egueldi hona balin badau, oso, asko saltzen da. Badia kilo batzuk, Aizu, horre janin behar dira, Bai, eta pintxotan asko, Eta pintxotan asko. Kilo batin pintxo asko sartzen dira, eta... Eta zekin ogiakin, bai, ogiakin, bai. Beri hortan, ez du zer gehiago, Bai, goixo. Holan bakarrik jateko ere, eta hau da, pipa bezala, azten zara jaten. Amauka. Batek zema, 300 gramo esan diaztu den daukala. Bai, bueno, txikitua dena, enbasatu bek 220 eta jo handi jo ikendu ostalaritzak otola 330 gramo inguru. Gu lehengunean kuadriakoekin joan ginean, eta ingenun hori parrilla da, txingarretan, da txistorrak eraman genituen hori. Kalkulatu genuen, kuadriako norbaite bijan zituen, bi ristra osoak. Atea kontu, sortzi joan ginean, norbaite bijan zituen, nik ez. Baina, bueno, hasieran pikote horako. Janaria prestatu behizan, askarriken da, txistorra askarriken da. Eta bazkal aurreti, goxiak azu, eta boka auriko bena da, gustora jaten duzu. Bai. Zu listo daukasunean, ni piperrak jongo nahi, hemen hau ez dizute... Bai, guzti hau ja, zati jo piperra behitxo zerritu biha. Bai, gero piperra marrun da, gero hori da zerrituta jongo, nikoa da. A ber, hau. Hobena da, hola, natara. Hemen utziko izo. Bai, bestaldia aurreko. Eta nik, jungo naiz, Gernikako piperrak erretzen. Eta ni, baku zerban, manjar, hori, txistorrak ez dauka oliorik, ez? Bestela, nik sukaldari, hainbat aldiz, sukaldaria baki bestalde neoten direla, munduko gutizi gozoenetako baku zein da? Zein? Oliba olio bat hemen jarri. Eta piperrak, lagun, hartu eta frejito iruzpalau platerka da piperranak, olio hori, horrekin zerbait atara gara. Olio horrek daukan zaporia, da gauzat zoragarria. Erretzen nahi naiz? Gutxi erretzen nahi za? Ni erre. Ez? Ez. Ziprestinak egin da. Ez. Zialiatu. Bueno, eta txistorratik aparte, trikitilariak, asoka, danetik gongo da, ez? Zabizon, nik uste dut. Bai, trikitixa, eskolakoeke trikitixa, bueno, kale jiran zabaltzen du bie festa, jo esan duna azoka, bertako produktu bekin, jo, bueno, herriko hainbat, bueno, egile esan auzolanien herritar guzik parte hartzen du bie txistorra unien, txistorra pintxoek eta plazan saltzen diena, denak herriko bizilagun edia auzolanien parte hartzen du bienak festan, eta, bueno, pues badode egile esan udaletxa eta herria, bueno, oso biai eskerreiken da festa hau, ez? Jo iken dia erakusketak txistorra nola iken zen leheno, emakomiko tendia txistorra eta tripota eken, hoi oso polikia da, kusten du bien nola jendie geina parte hartu dezake, txistorra masa eta txistorra jo bete, eta eskuz betetzen du bie, eta hoi oso polikia da, tripotak ebeia iken kibie. Zer da tripota? Tripota odolkila. Sekule nuen entzen tripota. Tripota ez? Bueno, arbizun tripota
buskentzak, odolkia, odolosteak. Arbizun tripota. Tripota. Bai, tripota, baina arbizun arrotzak eken da. Arrozakin, Bizkaian edo. Bizkaian euniko 10 uste dutero eraman dezakela. Arroza, uste dut, baina bai botatzen zaio beti. Bai, arbizun arrotzak. Eta, bueno, eta jo erakusketa, txerrian inguru ben, hendik ezken hainbat produkture, lixibak eken dia, jaboiak eken dia, txerrian gantzaki, eta egile esan oso polikia da. Bai, txerrieke txerriko miekin oten di, ikusteko, ez otolak ikibeto oten da, ikusteko txerrile basenula oten zien leheno, ez? Eta, bueno, egile esan, jo behin eguna jasira ematen dakiola, pintxo lehiak eta azten da, pintxoek aurkeztu dezake ozinek, pintxoa. Hori izan behar, jatetxeero izan behar da, edo? Ez, ozinek aurkeztu dezake, bai. Eta, ja, behinen paimaiek aukeratzen du benien saritutako pintxoa, sarila banatzen da, eta, ja, goiza, ja, buelta eman dakio, eta, bueno, jo, dena egun guzia, musika o jaigiruen mintzete erlazionatu ikoten da. Jo atxaldien, uste dute behi, ez dakit trikitilaien elkartzen dila Euskal Herriko trikitilaiek, ez dakit aurten osongi nola duen, jaigiruen mintzete iken da eguna, ez? Egueldi ja onak launtzen bau, primerako izeten da, egueldi txarra balin badau, pixket. Urriak hori dauke, ez? Atera zaizula horako egoaiz uraldi bero bat, eta... O egueldi bikeina, o eurila goinen bien, ez? Eta, behi eguna poliki izeten da, pena mehixu. Jo herriko jende guzia, lehenoko arropak jantzik fatenga, eta, oso... poliki izaten da ikusteko, esan lehenoko ikurek ez dautzeko, eta hainbate Euskal Herrien txerrian inguben hainbate ikura eta hainbate tradizio dodez, behaz dautzeko oso poliki izaten da. Bueno, hemen nik txistorra fregituta daukagu. Induguna kipula erregozi pixkat, pikillo piperra bertara, hau utziko du 10 minutu hemen erregosten, da ero botako diogu ardotxuri pixkat, eta esne gaino esne lurrundu. Nik esne lurrundu hartu, baina nahi izan ezkero esne gaine erabili. Eta hauek, Gernikako piperra ize gertatzen zaio. Sartzen doan einean, asala behiken zaio, ze Gernikako piperra bezala ez dauka asala. Orduan hain lan pixkat hartuko dugu, hau zuritzen jongo naiz, saltza egin bitartean. Orduan, zuentzako segundu gutxi batzu dira, eta nietzako izango da hoxe. Asala kendu eta ziak ere kendu gingo izkio. Gero ondjoak indabete eta arrautzetik pasa, eta, oin ikusiko da. Gaur esan bezala hemen esperimentatzen ari gara, saiatu gara, piperran osori sartzen txistorra, baina hauek txikiak dira, ez da tamaina ederrekoak izan. Eta azkenen egin duguna da, erditi moztu, honi, gordinik, ondjo xerra jarri diogu, eta gero, zabaldu hau alaztena, barrura sartu, eta hemen daukagu. Pikillo piperrakin, nik uste dut osori sartu alko genituzkela gure txistor pusketa. Eta hau egingo guna hori, irinetik eta arrautzatik pasa, eta gero, frigitu, eta bestaletik indu pikillo saltza. Pikillo saltza erraz bat, induguna da kipula erregozi, pikilloa bertara bota, gero ardoa bota diogu, utzi dugu ardoa lurruntzen, eta gero esne gaine bota diogu, guk kasu hondan esne lurrundu, ez? Birrindu, eta gatza eta azukrea, pikillo piperra eta azukre pixka bota behar izaten zaie, bota diogu, eta listo. Azkena, eta hain frigitu, eta jazta. Barkagu hemen, hau izango da agian, igandean aurkeztuko duan pintxoanik arbizu. Primeran. Honek Frantzian irazi zuen premio bat, Côte d'Or, osan zen? Bai, Côte d'Or. Côte d'Or, zer da, osan zen Côte d'Or, eski gaina Côte d'Or esan dit, eta... Urrezko jarra. Ez ari da hori, Côte d'Or? Frantzian egiten dute, produktu gastronomiko ezberdinak saritzen ditu, ez? Bai, edozin ezaugarriren gati, eta 2010an sari eman ziguten. Aita eta maion ziren Pariseak jasotzera, saria. Gaina saria. Bai, eta, bai, polikia izan zen, bai. Eta ongi, egia esan antolatu zuten ekitaldi bat, eta joan ziren, eta diploma eman ziguten, eta gero gida batean saritutako produktu ezberdinak aipatzen dituen gida batean sartu ziguten, ez? Bera antolatzailea gastronoma bat da, eta
esan Europa mailako produktu ezberdinak saritzen dituzte, edo zein ezaugarrigatik, bai badago pasta, ardoa, gaztak, eta txistorra, guri txistorragatik eman ziguten saria. Eta esan, politia, malako sari bat ematea, politia, ez? Toki polit batean nengo da, saria horre edozein tokiten ustuz izango, ez? Ez, sarreran dagoan. Eta ongi, eta esan pozik, olako zerbait ematen dizutenean, nabaritzen da olako zerbait reperkusioa izango da olako kontuetek, ez? Bai, azkenean ongi etortzen da, ez? Produktuagatik hitz egiten da, markagatik hitz egiten da, eta egia esan, gero era, familiarentzat ere, olako sari bat, ez? Bizi guztia lanean egon ondoren, olako rekonozimentu bat ematea, poliki izaten da, ez? Egin duzun lan guztiagatik, kanpotik norbaitek esatea, sari bat ematea, egia esan. Gaina hori da, ez, kanpokoa, ez dala, hemen normalago izango zen, ez? Baina kanpotik eta teorian, produktu bat, beraindako ezberdina, ez duten esautzen. Hori da. Bai, esan hori bat jasotzea. Eta pozik, olako gauzak daudenean, poza ematen du. Ongi, bai. Arroa egoteko da, Bai. Guri, diaz deitu ziguten, hola, badaude, NTV eta holakoetan programak, eta gure saioari nahi zioten eman, nik ezin nuen, Juan. Ez zinen, Durangoko festak ziren. Ez, txorienen eukan. Txorienen eukan egon hortan, da, lagun guzti hauek hemen. Nola dira telebistako sari horiek? Emis. Oskarrak ez dira? Ez. Seguro? Oskarrak ez. Nik Oskar, uste dut Oskar ditzen zala, tipo. Emis. Emi Winehouse. O Emilitos. Vale, emi gabe nik uste dut Platerronek kombinazioa hori be, zate izu nik gaur pixkatana frogan nahola, eta ez dut irekin imar nituen saltzarekin, baina ez, saltza jarriko diogu oinarrian plater baten. Hementxe. Eta gainean jarriko ditugu, eta listo, ez gara komplikatuko gehiago. Hola primeran. Zuk esan dut, lehen, azkenean, txistorrak ez du komplikazio gehiago. Zola bikain. Bale, olioa zurgatzeko bakizu beti paper gainean komeni da jartzia, sukaldeko paper gainean. Eta honi, ondo geratuko zitzaiona da oin pixkat perresila gainetik botatzen. Baina, badakizue, batzutan hori ezin izaten dela, ze mundu guztiei perresila zaio gustatzen. Ez. Bala, jende Bai, neko berezia. Bai, eta zingo dugu, ba. Baina, bueno. Baina, bueno, denetatik ideia egon bat behar ikeko, da, nahi baduzue, perresila bota aldiezu etxean. Ero, gure lankide batekin modu modua, kurkuma, ero tofu pixka gainetik, baina. Hemen denentzako konturatzen zen. Eta, bueno, henik apaingun behitu. Venga, zerbait sesamo beltz pixka. Hoi, ja behi. Hoi, ja da. Hemen daukazue, Gernikako piperrak txistorraz eta ondoz beteta. Bere hortan, arbizu txistorra ikusgarri dago. Baina, gu saiatu gara pixkat hobetzen. Sardezka batzuk eta labanak hartu, eta jatera. Venga, al ataque. Basi. Koga. A ver, zer moduzko. Itxura bikaina. Beira, ikusten duzu, hemen dago. Txistorra alde batetik, onjoa eta piperra. Saltza pixkat. Lehenko hobetu indugu. Sona, Benetan, hau aurkeztu narrenik, txapelketan. Zutako aurkeztu behar dira, pintxoak? Amarterriten egun nahi hasiera ematen dakin joa, eta orduan amarterriek aldea azten dira pintxoa prestatzen, osake bak ez du urriak 14, arbizun. Igande hontan, urriak 14, arbizura gerturatu, festa handia, eta produktua ikusgarria. Txistorra eta estekiak orogorrean. Hori da. Arbizu. Gerturatu.